Hego Euskal Herrian dugun eredu sozioekonomikoaren porrota nabarmena da. Baina hala ere agintariek kapitalaren mesedetarako politikak egiten jarraitzen dute. Erreforma eta murrizketa guztiak norabide berean doaz. Krisi honen sortzaileak izan direnei lagundu eta langileok behin eta berriz igoituz. Eta gainera, gure agintariek gaurko greba egiteko argumenturik ez dugula leporatzen digute. Baserritarrok zer esako dugu jubilazioaz. Nire birraitona 81 urterekin hil zen. Bere azken egunak ohean gaixorik eman zituen. Eta pena handi bat zeukan. Baserrian horrebeste lan eduki eta berak hil egin beharra. Hori da, baserritar askorentzat jubilazioa edo zahartzaroa bizitzeko modua. Jasotzen dugun pentsioak ez du bizimodu duin bat egiteko aukerarik ematen. Eta horregatik, 75, 70 edo 80 urterekin ere lanean jarraitu beharrean gaude. Osasunak laguntzen digun azken egunerako. Egoera honen aurrean bada, sistemak eskaintzen digu alternatiba bat. Bai, pentsio plan bat ordaintzea. Izan ere, hori da beraiek nahi dutena. Diru publiko gutxi bideratu pentsioak ordaintzera, guk gure poltsikotik kapitalaren mesedetan dirua jartzeko. Guk baserritar bezala Euskal Herria elikatu nahi dugu. Gure mendi eta bazterrak zaindu nahi ditugu. Eta bide hori, elikabura, subiranotasunera eramango gaituen bide hori, zuekin batera egin nahi dugu. Argi dago, erreforma eta murrizketen borroka hau luzea izango dela. Eta neurri handi batean, guk denok kalean egiten dugunaren baitan egongo dela. Beraz, esna eta argi ibili eta kalera behin eta berriz mobilizatzera atera beharrean gaude. Baserritarrak kalean izango gara. Denon artean, eredu sozial eta ekonomiko justuago bat eraikitzeko. Gora Euskal Langileria! Gora! Eguerdion Donostia eta eguerdion Gipuzkoa. Gora Euskal Herriko Langileria! Gora! Hiru mezu. Lehena. Erreforma hori ez dut entzun nahi, baina gaur jakizazue oraindikan manifestazio honen azkenak ez dira ailegatu. Milaka arrazoi daude hemen, bakarrik hemen ezen zentratzeko. Beren ejertzio osoa bero dute, espertoak, adituak, ekonomiariak. Horiek ez dira espertoak, horiek dira beren ideologia zabaltzeko tresnak, besterik ez. Ideologia. Noski piramida aldatzen ari dela. Noski aurreikuspenak egin behar ditugula. Baina gezurra da modu bakarra dagoela. Zeinek esan du enpresariek ere gehiago ezin dutela kotizatu. Zeinek esan du iruzur fiskalari aurre egin ezkero, aurrekontu publikatatik ere diru gehiago legokela. Gezurretan gabiltza. Datu objektiboak erabiltzen dituzte, irtenbide partzialak eta irtenbide faltsuak emateko, bakarrik batzuei interesatzen zaizkien bideak bilatzeko. Gehiengo soziala aztertzen ari dira. Hemen, garraiolariak, baserritarrak, langileak,
asmotan besterik ez. Krisiaren hasieratik esan genuen. Ez dago diru falta. Dagoena da dirua banatzeko borondate falta. Hori da falta dena. Orain sistema publikoa jarri nahi dute galbidean. Lehenengo, kalera bidali zituzten milaka langile. Gero soldata jetzi, prekaritatea legatu, zerbitzu publikoak murriztu. Hori ez da bidea, esan dugu eta esango dugu. Erreforma honekin betikoek galduko dugu. Emakumeak gehien bat, etxeko zaintzan aritu direnak, lan jardun partzialak eta murritzetan aritzen direnak, eta 11 arrazoi direla bide, arrazoi politikoak barne, kotizatzeko aukerarik izan ez duten milaka eta milaka. Benetan, gaur, jakingo dugu erreforma honen nondik norakoak, gaur. Gutxienekoa 75 izango diren, hori gutxienekoa. Hemen arazo izango da, jarri nahi dituzten baldintza guztiak dira betetzen ditugu. Eta zehatzeak nola egingo duten, gaur, precisamente gaur jakingo dugu. Sekretismo hutsean aritu dira, gure bizkarrean, borroka hau zapuztu nahian, hori besterik ez zuten egin nahi, baina zen otako dialogo soziala da, sekretismo horretan aritzen dana, borroka baten erdian, aleko torpedoa botatzen duna, hori alda elkarrizketa soziala, hori desmobilizatzeko tresna besterik ez da, eta hemen borrokatzeko prest gaudenok, hemen gaude, beste batzuen boketa besterik ez duten ian nahi, hori bakarrik nahi dute. Auskalo zeren truke, saldu gaituzte, saldu gaituzte. Asko gera, bulebarra oraindik betetzen ari da, oraindik jendea ilegatzen ari da, hemendik ikusten dana benetan itzela da, gero eta gehiago gara, borroka honetara atxikitzen gerana, eta hori da bidea, borroka da bidea. Ez dut entzun nahi, baina hori da. Hay quien dice que este país no está para huelgas generales. Pero 3 huelgas generales y cientos de días, miles de días de huelgas en empresas y en sectores porque hay que contestar continuamente a los retrocesos que nos quieren imponer para decir sí al empleo, para decir sí a la dignidad de la clase trabajadora. Miles y miles de personas, de trabajadores y de trabajadoras constantemente se están uniendo a una movilización social que tiene que seguir siendo constante porque ese es el único camino. Efectivamente, lo que Euskal Herria necesita es un cambio radical de su modelo económico, de su modelo político y de su modelo social. Algunos diseñan, son los poderes económicos, ni siquiera sabemos dónde están. Otros ejecutan, son el PSOE, el PNV y el PP. En las diputaciones, en Gasteiz, en Iruña o ayudando en Madrid, en el gobierno o en la trastienda, son los culpables de nuestra situación. Hay alternativa. La alternativa está aquí, en Euskal Herria, en que podamos decidir cómo queremos hacer las cosas, cómo queremos diseñar nuestra seguridad social y todos los mecanismos sociolaborales que necesitemos. Burujabetasuna, hori da Euskal Herria duen irtenbidea. Hurrengo egunetan, berriro Madrilera begira egongo gera. Eta ohartu nahi diegu okerreko bidea hautatu dutenei. Laster, langileok hemen gauden milaka eta hemen egotarik izan ez duten beste milaka kontuan hartuko dute zeintzuk saldua ikusten eta zeintzuk egon diren hemen gurekin, zeintzuk daude irtenbide berriak eta propioak, sozialak eta justuak bilatzen
eramateko, Euskal Herria ezkerretik eraitzeko prest. Gure oraina eta geroa jokoan dagolako. Jotak irabaki arte! Gora Euskal Herria! Gora Euskal Herria eskatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Komunaria gera, Euskal askatzeko, erruri daukago dola bere alde zemateko. Komunaria gera, Euskal askatzeko, erruri daukago dola bere alde zemateko. Irrintzi bat entzun da, tontorrean, bazen gudari ganokik urriñatzean. Irrintzi bat entzun da, tontorrean, bazen gudari ganokik urriñatzean. Gute lurrean kondenatu, zaren lagine tristean. Zinete karganatu, inklazoan tristean. Gertatu agetu badu, lalde esklaboa jaiki. Aldaketan adozunuran, noden herriak badaki. Izan dadin, internazionala, pertsonaren adin, oro mundu da ala, diari